Ikoitza arreze otegi naiz, santutxu bilbokoa, eta gogoan dut nola 2000 amaika garren urtean, bildu sortu zenean, ni eta bestekideok nolako iluzioarekin bizi izan genuen zorrera hori soto del realeko espetxetik. Eta konturatu nintzen, proiektu hau, denon proiektu hau, elkarrekin eta jende askorekin batera egin beharreko proiektu badela. dela. Azken finean, bakarrik amestea, amestea zoilik delako, eta elkarrekin abestea irautzailea delako. Batu zaitez, bilkide egin.